Oso interesgarria iruditu zait, lehenengo eta behin kooperatibetatik kanpo natorrelako, ez? Orduan, kanpotik ikustea horrelako montaje bat gizarte babesera bideratuta, oso interesgarria da, ez daukagulako gure inguruan antzeko esperientziarik, ezagupena ere mugatua daukagulako barruko funtzionamentuaz, eta gero ez delako bat ere ohikoa horrelako erakunde handi batean eta publikoa izan gabe, kanpoko begirada batzuk, kanpoko begi belarri batzuk bertara sartzea, ez? Eta bazkide mutualista bat balitz bezala norbaiti berdin azalpenak ematea eta eskaintzea niri eta bertsolariei egin zaien bezala. Alde hortatik niretzako oso interesgarria izan da. Emandako informazioa iruditzi zait egokia eta aztertu nahi izan ezkero desenteko xehetasunez ikuslitekena txostenetan eta barrez. Zaila da asmatzen neurrian, hau da, egongo da jendea teknikoki interesa duelako xehetasun guztietara sartu nahi duena, baina zaila da jakiten horrelako audientzia baten aurrean neurri egokia zein den benetan eta zenbaterainoko azalpenak nahi dituen benetan jendeak, ez, idatziz jasoko dituenaz gain. Hor pentsatzen dute, gizartea eta gizarte babesaz ari garelarik, gizarteak adierazten du pixkat, bertako gertaerak orokorrean guztiok gertatzen zaizkigunak, finantza merkatuak, euroak, dolarrak, interestasak, jaitsierak, guztioi eragiten digute, baina kanpotik etorrika deigarriagoa da babesaren atal hori, ez? Eta zehatzago enpleguaren alorrean helburu bezala finkatzea, jende guztia birkokatzea, jende guztiari irtenbide duin bat ematea. Gizarte helburu bat izan beharko litzakena, eta gizarte bezala normalean lortzen ez duguna gainera, baina ekosistemaren zati txiki honetan argi eta garbi helburu gisa markatu dena. Neurriak asmo bezala, zalantzari gabe oso onak dira, ez? Seguridade sozial batek edo lanbide batek izan ditzakenak, baina asko hobeak. Zaila da baloratzen zenbaki huts batzuen atzean benetan ze errealitate dauden, eta hori noski kasuan ikusi beharko da, baina oro har iruditzen zait helburu orokor bezala, ez? Esatea, jende guztiari eman nahi diogu aterabide bat, kopuruz ere aterabide zailena dutenak dagoeneko asko jaitsi direnez, eta behin betiko konponbidea izan gabe ere, behin-behineko arazo horiei aurre egitea ere baloratzen da, ez? Esan nahi dut, kooperatibei erraztasunak ematen zaizkie egiten nahi diren esfortzu hori denboran luzatzeko, eta hori garrantzitsua da, azken finean, guztion elkarlanean oinarritzen denez, elkarlana ez delako mugagabea eta ez delako noskide balde, ez? Esfortzu batzuk eskatzen ditu alde guztietatik, eta iruditzen zait, zenbakitan, xehetasunetara sartu gabe, oso itxura ona duela kontuak. Ez dut ezagutzen, teorian hori gizarte osoari seguridade sozialak edo lanbide batek eman beharko lioken zerbitzua da, eta ikusten dena da, sektore publikoak baino erantzun hobeagoa eta gertuagokoa ematen diola lagunarok bere mutualitate taldeari. Ez ikusi beharko da, esate baterako gutxi entzun da gaur, baina zaila zelako eta ere 2 ordutan xehetasunetan sartzea, formazioari ze garrantzi ematen zaion. Teorian gizarte mailan hor dago gakoa aurrera begira, eta pentsatzen dut lagunaroren kasuan ere horregon litekela aurrera biderako bat. Daukan abantaila da, kooperatiben laguntzarekin, etxe barruan emandako formazio hori behin-behineko egonaldi horiek ere oso baliotsuak direla, ez da, azken finean eginez eta lanean ikasten delako askotan beste zertan baino gehiago.